Kaixo eta ongitorriak gaurko saiora. Gaur alde batetik Ander Perez izango dugu. Bera Nafarroako bertsolari elkarteko kidea da eta bardoaken antolatzailetako bat. Eta bestetik Angel Rekalde ere etorriko da Navarraldetik. Orain, besterik gabe, has gaitezen betiko edukiekin. Gaurko komunikabidetako azalak aztertuko ditugu. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Albiste nagusiak dioenez, Maiak huts egin du oposizioa usteko saiakeran, eta Euskal Herria Bildurekin ere harremanetan jarri da. Argazkian, Osasunak Real Madridi aurre egiteko kide gehiagorekin kontatuko duela nabarmentzen du. Gainera, azalonek azpimarratzen duenez, Nafarroako Unibertsitate Publikoa liderra da graduazio tasan, eta bigarrena aldiz, abandonu gutxien dituztenen zerrendan. Horretaz gain, Remirezek trafiko eskualdaketaren aurkako ekitaldian interes politikoa ikusten duela jasotzen du Notiziasek. Baita UAGN eta UKANek prezio baxuak direla eta nekazaritzako protestekin bat egin dutela ere. Bestalde, Estatu Batuetako Senatuak Donald Trump absolbitu egin duela ere nabarmentzen du egunkari honek. Baita, La Manadako biktimaren argazki bat zabaltzeagatik gizon bati 2 urteko kartzela zigorra ezarri diotela ere. Mendigorriako familiek eskolan D eredua eskatu dutela ere irakur daiteke azal honetan. Eta Maria Txibite presidentaren aita 76 urterekin hil egin dela ere. Bukatzeko, azalaren goiko zatian, Asteleen Lilek berdina 2020 saria jaso dutela aipatzen du. Barsak Helvetia gainditu duela eta 2019an 0,5 hondakin gutxiago sortu zirela. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Titularrak dioenez, Gobernu Foralak onartu egin du trafikoko Guardia Zibilak urte gehiagoz jarraituko duela Nafarroan. Argazkian, Trump absolbitua izan dela nabarmentzen du. Horretaz gain, gizon bati Twitterren La Manadako biktimaren argazkia zabaldu eta iraintzeagatik kartzela zigorra ezarri diotela iragartzen du. Baita, Nasubin Sozietate Publikoko zuzendariek 123 gehiago kobratuko dutela aurten. Gainera, edukiontzietarako erabiltzen den txartela bilabesak ordaintzeko ere erabili ahalko dela jasotzen du azal honek. Eta bukatzeko, portadaren goiko atalean beste 3 albiste nabarmentzen ditu. Lehenengoak, Osasuna Real Madrilen aurka ikusteko sarrerak birsalmentan 500 eurotara iritsi direla dio. Bigarrenak, Osasuna kasuan, Betiseko jokalari hoiek 158 ezakit ez dut gogoratzen erabili zituztela azpimarratzen du. Eta azkenik, Estela Nabaskuesek jokoei uko egin diela dio. Gararekin jarraituko dugu. Albiste nagusiak Urkullu despistatzera jolasean ibiliarren hauteskundeak apirilean izan daitezkela dio. Argazkiaren bitartez aldiz, Trump bere absoluzioarekin eta kongresurako diskurtsoarekin kanpainan abiatu dela jakinarazten du. Horretaz gain, EAJ eta PSEko batzarkideek alokairuen prezioa mugatzeari ezesko erakutsi diotela ere jasotzen du azal honek. Baita, Irlandako Errepublikako hauteskundeetan Sinn Féin aurrekaririk gabeko arrakasta eskuratzeko moduan dela ere. Bestalde, Bastardix musika taldeari buruzko elkarrizketa iragartzen du, eta futbolari dagokionez, Errealak Superkopako finala jokatuko duela azpimarratzen du. Bukatzeko, parlamentean emandako Euskal Herrian bizikidetza eta bakea defendatzeko deklarazio eta ekintzari ere lerro bat eskaintzen dio Garak gaurko portadan. Berriako azala ikusiko dugu orain. Iruña Beleiako arkeologo hoien ustez, garbitzean grafitoak agertzea onargaitza dela azpimarratzen du gaurko azalak. Baita Euskal Herriko, Galiziako eta Kataluniako 4 sindikatuk Espainiako gobernuari agenda soziala abiatzeko, erabakitzeko eskubidea aintzat hartzeko eta espetxeetako salbuespen politika uzteko eskatu diotela ere. Horretaz gain, Urkulluk hauteskundeak aurreratzeaz gogoetan jarraitzen duela aipatzen du, baina eguna ofizialdu gabe. Eta honekin lotuta, Gorrotxategik ahal duguren lehendakarigai izateko hautagaitza aurkeztu duela ere jakinarazten du. Bestalde, Don Ibane Garaziko Lizeoko ustezko 2 erasotzaile aldi baterako kaleratu dituztela ere jakinarazten du. Gainera, Jon Errea ikerlariari egindako elkarrizketako hitz batzuk dakartza azalean. Eta bukatzeko, kiroletan Erreala Superkopako finalerako sailkatu dela nabarmentzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Tarte nagusia Mendigorriako gurasoei eskaintzen die.
30 urteren ostean berriz ere euskaraz ikasteko eskubidea borrokatu behar baitute. Bestalde, Labek Nafarroako gobernua eta euskarabidea D ereduaren kanpainarik ez egiteagatik kritikatu dituela ere nabarmentzen du. Eta bukatzeko eta gai beraren inguruan, Maria Solanaren hitzak jasotzen ditu. Esanez, Mendigorriako gurasoen eskaera onartzen ez badute, legearen aurka arituko direla. Aipatutako albisteetaz gain, Nafar gobernuak berdina 2020 saria Astelen Lilak elkarteari eman dio. Saria Astelen Lilak Nafarroa elkarteari ematea erabaki du. Foru komunitatean emakumeen eta gizonen arteko berdintasunaren aurrerapenean bereziki nabarmentzeagatik eta egindako ekarpen eztabaida ezinarengatik. Saria Foru Exekutiboak sortu zuen 2018 urtean, eta horren helburua da Nafarroan emakumeen eta gizonen artean benetako berdintasuna lortzea, errazten, bultzatzen edo babesten duten ekintzak, lanak edo proiektuak egin dituzten pertsona fisiko edo juridikoak saritzea, edo arlo horretan bizitzan edo lanean izandako ibilbidearengatik sari hori merezi dutenak saritzea. Saria 3.000 eurokoa izango da. Lehendakariak martxoaren 4ean banatuko du saria datorren martxoaren 8ko oroitzapen egunaren esparruan. Gobernuak nabarmendutako merituen artean aipatzekoak dira elkartearen ibilbidea eta bilakaera. Izan ere, ekimen berri bat bezala sortu zen, hilabetean behin gutxienez ekitaldi bat egiteko, hildako emakumeak gogoratzeko eta omentzeko, eta era horretan, gizartea indarkeria matxista desagerrarazteko dagoen premiaz kontzientziatzeko. Ondoren aldatzen joan zen, emakumeen lana eta jabekuntza onartzera bideratutako ekintza eta proiektuetara eta sexuen artean eskubideen eta aukeren berdintasuna sustatzera araudi esparruan. Era berean, exekutiboak azpimarratu du elkartea erreferentea izatera iritsi zela berdintasunaren arloko prestakuntzan, profesionaltzat naiz neskamutiko emakume eta gizonentzat. Hautagaitzarekin batera, 100 bat babesgutun jaso dira, elkartearen proiektuen kolaboratzaileenak naiz eremu ezberdinetako profesionalenak eta bertako proiektu ezberdinetan parte hartzen duten pertsonenak. Beraz, horiek guztiek erakusten dute hautagaitzak duen babes soziala eta horren eragina. Halaber, nabarmendu nahi izan dute horien jatorri aniztasuna, horientzat guztientzat talde hau zein lagungarri izan den erakusten baitu. Horretaz gain, Nafar gobernuak klima aldaketari eta energia trantsizioari buruzko foru legea idazteari ekin dio. Nafarroako gobernuak joan den irailean onartu zuen adierazpen instituzionalean jada jasota dagoen larrialdi klimatikoak beharrezkoak egiten du konpromiso, eskakizun eta anbizio maila handia eta lege berri honek gobernuko departamentu guztiak eta toki erakundeak arauaren behin betiko aurreikuspenetan inplikatu egin behar ditu. Hori bera da akordio honen helburua eta hortik abiatuta egingo dugu lan lege aurre proiektua aurten bertan amaituta izateko. Ikusetzagun orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena. Gaur, temperatura maksimoek berriro ere gora egingo dute. Hegoaldeko haizea nagusituko da, zerua hodei gutxirekin egongo da, eta horren ondorioz temperaturak gora egingo du lurralde osoan, baina bereziki ipar isurialdean. Temperatura minimoak baxuak izan dira, izotza egin du Arabako bazter askotan. Bihar, ostiralean, lainotzera egingo du. Hodei gehienak erdi mailakoak eta goi hodeiak izango dira, eta ateri egongo da. Azken orduetan, hodeiak ugaritu egingo dira. Hegoaldeko haizea ibiliko da, zakar xamarra izeguneetan. Temperatura maksimoek gorabehera handirik gabe jarraituko dute. Aldiz, minimoak dezente igoko dira. Izotza egitekotan, zoko batzuetan soilik egingo du. Ikusitzagun gaurko eguneko efemerideak. 1804ko otsailaren 6ean Joseph Priestley kimikari ingelesa oxigenoaren aurkitzailea hil zen. Egun berean, baina 1945ean Bob Marley musikari jamaikarra jaio zen. Gainera, 1962ko otsailaren 6ean Axl Rose Guns N' Roses bandako estatubatuar abeslaria jaio zen. Eta bukatzeko gaurko egunez, baina 1981ean Federica Hanoverrekoa Greziako erregina hil zen.
Udalerrietako albisteak ikustera joango gara orain. Uharterekin hasiko gara. Ugaztetik Andraize, sexu eta ugalketa osasunaren arretarako zentrora bisita bat egingo dute otsailaren 10ean arratsaldeko 5etan. Eta joan nahi duenak gaur izango du izen emateko azken eguna. Bestalde, hurrengo asteburuan inauteriak ospatuko dituzte. Eta hori dela eta gaur arratsaldeko 7:30etan balioan hitzeko espazioan inauterietako dantzen entsegu orokorra egingo dute. Eta bihar 6:30etan sorginen dantzaren entsegua eta ikaskuntza izanen dira. Hurrengo ostiralean, kale jira, txokolatada, familientzako ikuskizuna eta pintxopotea egongo dira. Eta larunbatean, bazkaria, kale jira, akelarrea, bokata banaketa eta musika animazioa. Horretaz gain, bihartik aurrera, zurrumurruen atzean pertsonak erakusketa bisitatzeko aukera izanen da kulturetxean. Burlatako udaleko kultura aniztasun eta migrazioaren zerbitzuak utzitako erakusketa da. Eta migratzailei buruzko zurrumurru funtsgabe, estereotipo negatibo eta aurreritzien existentziarekin bukatzeko asmoa du. Herriz aldatuz, Noainen eta bihartik aurrera ere, Kristina Zidriainen Diosas Menores de Agua erakusketa egonen da ikusgai kulturetxean. Eta bihar ere, baina gaueko 9etan, Oreka Tekisen kontzertua egongo da 10 euroko sarreraren truke. Bukatzeko, Iruñean, jakinarazi dutenez, udalak Gabonetan, merkataritza dinamizatzeko antolatutako jardueretan 82.000 pertsona baina gehiagok parte hartu zuten. Sarasate pasealekuan kokatutako elur artifizialeko txirristak adibidez, ia 20.000 pertsona erakarri zituen eta izotz pista artifizialak ia 5.000. Izotz pista zabalik egon zen 15 egunetan ia erabat beteta egon zen. Izan ere, espazio mugak zirela eta gehienez ere 35 lagun egon zitezkeen patinatzen aldi berean. 20 edo 30 minutuko txandetan. Arratsaldeko ordutegian zein goizekoan. Jarduera horietaz gain, beste batzuk ere izan ziren. Iruñeko auzoetan, adibidez, autotxoke puzgarriak eta zenbait karrusel eta fotokol paratu zituzten, eta txokolate jan herrikoiak eta gaztaina banaketak egin. Bestalde, 25.000 poltsa berrerabilgarri banatu zituzten hiriko dendetako erabiltzaileen artean. Bukatzeko, Iruñeak LED bidez argiztatutako oinezkoen pasabide bat estreinatu du Antxo Azkarraren etorbidearen 21ean. 2020-2022 aldirako bide segurtasuneko planaren barruan dagoen neurri baten proba pilotua da, eta helburua oinezkoen babesa handitzea da. Teknologia berrien ahalmena baliatu nahi da zenbait arazori irtenbidea eman eta aurre egiteko. Hala nola, hiri bideetan ematen diren harrapaketei. 2019an 150 harrapaketa egon ziren Iruñean, horietan 25 pertsona larri zauritu ziren, eta 115 arin, eta 3 harrapaketatik 2 ibilgailuren bat zegoen tartean. Horregatik, sistema honek pertsonak detektatzeko gailu bat du instalaturik oinezkoen pasabidearen sarbidean, bi aldeetan. Norbait detektatzen duenean LED argien tirak aktibatzen dira, zeinak lurrean zuriz pintatutako oinezkoen pasabidearen marra horizontalean muturretan txertaturik baitaude. Horrela, ikusgarritasun handiagoa dago oinezkoen pasabidean, hala oinezkoentzat nola hurbiltzen diren ibilgailuentzat. Gainera, oinezkoen pasabideaz ohartarazteko pasabidearen ondoan dauden seinale vertikalak ere LED argiekin argiztatzen dira. Oinezkoen pasabidearen argiztapena argiteria publikoaren sarera konektaturik dago. Eta hura aktibatzen den une berean pizten da, hau da, iluntzen ari denean eta ikusgarritasuna murrizten denean. LED argiak zoru luminaria batzuetan sartuta daude, eta ez dute inolako arazorik sortzen, ez da oztopo sentsaziorik eragiten ere pasabidea zeharkatzen duten ibilgailuei. Udalaren aurreikuspenen arabera, LED argiekin argiztatutako beste oinezkoen pasabide bat instalatuko da aurten, baina teknologia desberdinekoa, ziurrenik Gaztelugibel inguruan.
Ander Perez dugu orain gurekin platoan, bera Nafarroako Bertsozale elkarteko kidea da eta bardoaken antolatzaileetako bat. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon bai. Zer moduz? Ongi, eta zuek. Orain bardoak ekimenarekin zabiltzatea tope, ezta? Bai, hori da, badira hilabete batzuk prestatzen ibili garela eta duela astebete gutxi gorabehera hasi zen, pasaden urtarriaren 31an. Eta bai, orain 2 hilabetez bardoekin ibiliko gara eta hori da orain dugun egitasmoa bai. Eta ezakienarentzat, zer den egitasmoa hau, nola azalduko zenioke? Bardoak da Nafarroako taldekako bertso txapelketa, nolabait azaltzearren 2012 arte urtero egiten zen Nafarroan bertsolari txapelketa banakakoa, gehienok ezagutzen dugun txapelketa hori, baina ikusten genuen modu hortan nolabait ez zela islatzen bertsolaritzaren osotasun guztia edo nolabait bizkarren baten zitzaiola bertsolaritzaren alderdi informal edo lagun arteko edo taberna, gaztetxe, ostatu, elkarte giro hortako bertsolaritza horreri ez. Txapelketak banakakoak azkenean baditu elementu batzuk eta oso garrantzitsua da, baina lehiakorragoa da, banakakoa da, noski, serioagoa da, eta beraz, behar genuela beste egitasmo bat, beste mota horretako bertsolaritzari leku emateko, eta horrela sortu zen bardoak, eta helburua zuen, esan bezala, hori ikustaraztea, eta, Nafarroan bertsolaritzaren oinarrian dabiltzan bertso eskola guzti horiek, herrian, tokian antolatzen direnak, eta kristolan egiten duten guzti horiek bultzada bat ematea, harremanetan jartzaileen artean, baiara bateko bertso eskola bat beste baten kontra kantatu ahal izatea, eta pixkat ekosistema guzti hori indartzea, eta hori litzateke bardoak, eta oraingoan 2012an hasi zen esan bezala, 2 urtero egiten da, txapelketa erabaki zen urtero egin beharrean 2 urtean behin egitea, eta tarteko urte hartan bardoak egitea, eta oraingoan 5. edizioa ekin dugu. Eta esan duzun ekosistema hori edo, nolakoa da bertsolaritzaren ekosistema hori Nafarroan gaur egun? Esango nuke geroz eta sendoagoa dela eta batez ere, 2 gauzengatik batez ere. Bata, garai batean Nafarroan bertsolaritza eskualde konkretu batzuetara mugatzen zelako, batez ere Bortziriak, Baztan, inguru hortara, eta gaur egun eta bardoak da horren seinale, bardoetan taldeak badira beste hainbat eskualdetan ere, bai, Baztan eta Bortziritan nola ez, baina Malerrekan, Leitzaldean, Larraunen, Sakanan, Piriniotan, Iruñerrian, Lizarran, beraz ikusten dugu ekosistema hori zabaltzen ari dela eta bertsolaritza geroz eta toki gehiagotara iristen dela, eta bestetik ere bai, ekosistema sendoa da ez delako bakarrik, eta hori ere bardotan islatzen da ez dira bertsolaria bakarri, bakitzik eta hoien inguruan lanean dauden beste hainbat, ez? Eta bardotan taldea osatzen dute bertsolariek, baina baita ere aurkezleek, baita ere saioaren ostean patata tortilla prestatuko dutenek, edo sarrera kobratzen egongo direnak, edo kartelak ipintzen aritu direnak herriko paretetan, hainbat lan daude eta guzti horiek osatzen dute ekosistema hori, eta ikusten den bezala, aurten bardoetan ia 100 parte hartzaile daude, beraz horrek esan nahi du, ekosistema sendoa dela bai. Eta bardoetan parte hartzeko, zer ezakit bete beharren bat edo? Bete behar bakarra da, normalean bertso eskolak martxan dauden bertso eskolak izaten dira izena ematen dutenak. Hau da, Leitzan edo Lesakan edo Lizarran edo Erron baldin bada bertso eskola bat astero elkartzen dena, helduen bertso eskoletaz bete ari gara, izena ematen dute, talde bezala parte hartzen dute. Aukera badagore bai, bertso eskola bezala errotuta ez dauden hainbat lagun elkartu, eta guk talde bat aurkeztuko dugu. Ez dago beste misteriorik nahi duen guztiak eman du dezake izena, baina noski bertsolari txapelketa da, bertsotan jakiten egiten jakin behar da, eta dena dela guk bai taldeak osatzeko bai hainbat irizpide emate ditugula, nahiz eta ez diren derrigorrezkoak, baina bai talde orekatuak izan daitezela, kantatu dezatela talde berean hasi berriak eta veteranoagoak direnak, pixkat azkenen bardoen funtzio bat ere hori bada ez, elkartzea, aukera ematea jende berriari, bertso eskolan agian bai, baina publiko horrean kantatzen oraindik animatu ez direnei, eta horiek jartzea harremanetan beste batzuekin, agian esperientzia gehiago dutenekin, eta horregatik taldea osatzerako momentuan ere irizpide horiek ematen ditugu, baina hortik aurrera librea da. Maila desberdinetako jendea elkartzen da orduan, ez? Eta helburua
gutxi gora bera ongi pasatzea eta publiko aurrean nolabait bertxotan Bai. aritzen ikastea edo da. Bai, helburuak asko dira, baina bueno, esan bezala orokorrean litzateke bertsolaritzaren alderdi hori ere azaleraztea eta aditzera ematea badela bertsolaritza bat tokian toki egiten dena, gainera garai bateko bertsolaritza ere halakoa zen, nahi dut esan oso ostatu, taberna, sagardotegi, elkarte girokoa, ez? Saio txikiak, herri askotan, baina saio eskala txikiko saioak, eta askoz ere modu informalagoan, umoreari leku gehiago emanez, bueno, bertsolaritzaren alderdi hori adieraztea, baina gero horren barruan gauza asko sartzen dira eta helburu asko ere bai, ez? Esan bezala, bertso eskoletan dabiltzan entzako ere garrantzitsua da ikustea haiek bezala Nafarroko beste hainbat egiten ere badagoela jendea, ez? Asteroko dinamika hortan eta garrantzitsua da elkar ezagutzea, saio bat konpartitzea. Egia da ere bai, hasiberrientzat egitasmo erosoa dela, ez duelako txapelketak duen lehia edo seriotasun hori, eta beraz hemen taldearen babes hortan, eta gainera lanak edo egin beharreko ariketak banatu daitezkere taldearen artean, orduan horrek ere erosotasun bat ematen du, eta babes bat ere bai hasiberriek kantatzeko, eta hori ere bada beste helburuetako bat, eta azkenean, helburu asko dira, baina orokorrean hori litzateke. Eta talde bakoitza zenbat pertsonek osatzen duten? Ez dago kopuru maksimorik, kantatzeko bai bertsolariak 3 izan behar dira derrigorrez, eta gero 3tik gora ere izan daitezke. Orduan, normalean, oinarri hortatik bai izate dira 3 bertsolari, orkezle bat edo pare bat, eta gero nahi beste laguntzaile deitzen direnak, izaten direla esan bezala, saioaren egunen eta aurreko egunetan pixkat antolaketa lan hori egingo dutenak. Hasi eszenatokia montatu edo aulkiak jarri edo osteko otordua prestatu edo kartelak edo egin daitezke beste lan txiki guzti horiek ere egiten laguntzeko. Orduan gutxora bera, 5, 6, 7, 8, 10 arte ere badira batzuk, pixkat tarte hortan. Eta nola erabakitzen duzue saio bakoitzean zein talde arituko den? Talde bakoitzak antolatzen du bere saioa. Hau da, 13 talde daude aurtengo bardoetan, 13 talde horiek 4 multzotan antolatu ditugu, lehenengo faserako, lehenengo faseko liga askortan, eta hor, talde bakoitzak 2 saio kantatzen ditu. Bata da, etxean antolatu behar duena, hau da, sakanako taldeak, adibide bat jartzeagatik, bere etxean sakanan antolatzen du saio bat, eta sakanako taldeak joaten da bere multzoko beste talde baten etxera ere bai kantatzera. Beraz horrela antolatzen dira lehenbiziko faseko saioak. Eta gero, 13 talde horietatik, behin lehenengo fase hori pasata, 6 talde sailkatzen dira final aurrekoetara. Final aurrekoetan izaten dira beste 6 saio. Kasu hontan, eta hori da aldaketa nagusietako bat, 6 saio horiek final aurrekoetakoak ez dira izango lehenengo aldiz parte hartzen duten taldeen herrietan, baizik eta beste 6 herrietan ikusten genuelako bestela beti edo gehienetan eskualde eta herri antzekoetara mugatzen zela bardoak eta bazela modu bat, talderik ez zuten herrietara ere edo eskualdetara ere, adibidez Goizuetara, edo Atarrabiara, edo Tafaiara, edo Tuterara, edo Jaunsaras, edo Aniz, horietan izango baitira final aurrekoak, horretara ere eramateko bardoak egitasmo, ez? Eta beraz, 6 saio izango dira final aurrekoetan, eta hortik 3 talde sailkatuko dira finalera, eta finala Lizarran, martxoaren 28an. Informazio asko ez da. Eta nola erabakitzen da saio bakoitzean zeinek irabazten duen? Epaitzeko sistema berezia da ere bai, eta pixkat erantzuten dio ere bardoaren filosofia horri ez. Beraz, batetik publikoari ematen zaio aukera epaitzeko, publikoko 5 pertsonei banatzen zaie saioan fitxa bat, eta hori beteta erabakitzen dute haientzako. Zein pertsona horrela kasualik? Bai, prest dagoen eta hausaz egiten da, 5 pertsonei ematen zaie epaitzeko aukera, eta haiek erabakitzen dute, eta gero haiekin batera badaude beste talde bateko 2 kide joaten dira, talde bakoitzak badu ardura beste saio baterare joateko epaitzera. Beraz, nolabait badira 2 epaile esan dezagun, pixkat parte hartzen dutena bardoetan, baina beste multzo batekoa dira, beraz ez dierein beste eragiten zeinek irabaziko duen, eta haiekin batera publikoak, eta denen artean osatzen da azken emaitza. Beraz, guztia oso modu parte hartzailean, ez? Bai, hain justu hori delako helburu ere bai, ez? Lehenera aipatu dut, bai bertsolari edo parte hartzailei begira, olako formatu parte hartzaile bat izatea, eta beraz ez zuzentzurik olako zerbait planteatzea, baina gero epailetza sistema oso zurrun eta oso zorrotz bat ez hartzea ere ez litzateke oso koherentea, ez? Beraz, bai, pixkat proiektuaren filosofiarekin batera doa
parte hartze sistema hori ere bai. Eta saio hauetan ikusle bezala joateko, sarreraren bat ordaindu behar da, edo nola da? Bueno, talde bakoitzak antolatzen duenez bere saioa, sarrera ere hala izaten da. Hau da, saioetan dena dela, lehenbiziko faseko saioetaz ari baldin bagara, prezioa izatekotan 3 eta 6 euro artean izaten da, gehiena 6 euro izango da, baina normalen 3, 4, 5 euro izaten dira, eta batzutan hori ere ez, batzutan borondatea bakarrik ez. Horregatik ez da zehazten, herri zehazten da, karteletan eta bar, baina igual Euskarri orokorretan ez, azkenean, bueno, esan bezala, talde bakoitzaren gain dago saio horren antolakuntza. Orduan egoerak ez dira berdinak, batzutan haiek ere saio antolatzegatik agian areto bat ordaindu behar dute, edo ostean eman behar duten merenduaren arabera, edo bueno, egoerak oso diferente dira, horregatik aldatzen da, eta saio batzutan talde batek eragitzen du 3 euro kobratzea, eta besteak 4 eta besteak 5, baina orokorrean bai irizpide dela, prezio simbolikoak izatea, hori, ari gara 3, 4, 5 eurotako prezioetaz hitz egiten, beraz, baina bai, talde bakoitzak erabakitzen du. Eta gero finalean, suposatzen dut ja, bai egongo dela sarrera bat. Bai, finalerako sarrerak beste modu batera badoaz, finala esan bezala Lizarran izango da martxoaren 28an, eta otsailaren 17tik aurrera egongo da aukera finalerako sarrerak erosteko, bai interneten, bertsosarrerak.eus atarian, eta baita ere Lizarran bertan, Lizarrako ikastolan. Eta gero, final horren ondoren ere nolabaiteko ospakizuna edo... Bueno, gu beti esaten du, pixkat bardoen filosofiarekin lotuta hori ere bai, finala ez telan lehia hutsa edo ez lukela izan beharko naiz, eta noski finalak balio du aurtengo bardoetako txapeldunan orden zehazteko, eta berez hori da, baina horren inguruan beti nahi izaten dugu finala izan dadila, orokorren Nafarroko bertsolaritzaren eta euskal kulturaren festa handi bat, herrian ere arrasto bat utziko duena, Lizarrako jendeak kasu honetan ere implikatuko duena edo parte haraziko duena, eta espero dezagun ala izatea, iruditzen zaigu Lizarrak horretarako osagaiak dituela, eta ikusiko dugu nola doan. Eta orain arte egin dituzuen saioetan, nolakoa izan da jasotako harrera? Orain arte, pasaren asteburuan egin ziren lehenengo saioak, beraz, 5 saio besterik ez dira egin momentuz, baina oso ongi, egia esan da oso pozik, pixkat orain arte islatutako giro hori, aipatu dudan giro hori islatu da horre ere bai, taberna giro, herrietako gertuko saioak dira azkenean bardotakoak, atseginak, eta pozik gaude, orain arte 5 saio horietan hori ere islatu delako, eta espero ezagun aurrerantzen ere mantentzea. Eta orain, asteburu hontarako, non izango dira? Asteburu hontan beste hainbat saio dira, Elgorriagan izango da batetik, Barainainen ere bai 2 saio izango dira, bai ostiralean eta bai igandean, Iruñan ere bai izango da larun batean, eta besteren bat, orain buruan ez dudana, baina dena bertsozale.eus webunean dena jarrita dago, eta horre ere ikusi daitezke saio guztiak. Eta nor gonbidatuko zenuke saio hauetara ikusle bezala joatera? Beti esaten du, bardoetan bertsozaleak direnentzako noski tokia badagoela, eta haiek gonbidatzea ez dago ere, bestela ere badakigu izango direla, bertsozalea dena badaki bardoak zer den, eta gogoz joaten da, baina hortaz gain beti esaten du, bardoetan ere formatua proposa dela oso bertsozalea zenarentzako ere bai, edo hainbestetan bertsolaritza jarraitu ez duenarentzat, azkenean esan bezala direlako oso saio gertukoak, atseginak, humorerako toki handia izaten dutenak, eta beraz, gainera eskuragarri daude, ze eskualde eta herri askotan daude, orduan, jendeak aukera du, eta beraz, bai bertsozalei, baina baita bestei ere, gonbite ingo nieke bai. Mila esker, Ander, ona etortzeagatik, guzti hau kontatzera, eta oso ongi joan dadila guztia. Bale, mila esker zuei. Angel Rekalde dugu orain gurekin, Pera Navarraldeko kidea da. Kaixo, arratsaldeon, Angel. Arratsaldeon. Zer moduz? Holako gauzekin beti liatuta eta beti gustora. Beti baduzue zeri buruz hitz egin, ezta? Bai, beti daukagu gai batzuk martxan, herri honetan gauza korapilo, debatea, polemika, eztabaida hor daude, eta batzuk gu bultzatuta, baina gehienak egia esan errealidade, eguneroko errealidadea ez. Herri honetan gizartea oso dinamikoa da, eta neurri baten bere
bere baldintzekin, neurri baten baita ere konfliktiboa. Orduan, olako gaiak ateratzen dira eta zergatik kupoa, eta zergatik ez dakiz zer, eta zergatik olako ospakizuna, beti ateratzen da polemika. Eta nola historia handia daukagun gauza hauek lotuta daude. Osea, ez dira gertatzen kasualidadez, beti daukate nolabaiteko oinarria. Azken finean, gizarte bat horrela da. Ezin da ulertu bere momentuan. Gizarte batek, persona batek bezala, badauka bere iraupena. Eta gauzak ulertzeko, jakin behar zuen, nondik datozen olako fenomenoak, gatazkak eta kontrasanak. Eta garrantzitsua da gizartea ezagutzea. Bai, eta garrantzitsua da ezagutzea. Gaur adibidez, lehen komentatzen genuen moduan, legeen inguruan eta hori polemika dago, eta forua, eta foru herria, eta ez dakiz zer, horretauka ibilbide luzea. Erdi Aroko gaia da jatorriz, hemengoa da, oso espezifikoa, oso gurea, beste tokitan ez da horrela eman, eta horregatik eskubide historikoak eta hori dena lotuta da. Gaur egungo hazienda eta konbenioa eta olako ezaugarri politiko-administratiboak lotuta daude. Osea, badaukate etengabeko katea. Eta hori gaur egungoa ulertzeko jakin behar da historia hori. Orduan ongi dago ere ez, gaur egun bapatean gai hori ateratzea, jendea interesatzeko nondik datorren guztia. Bai, eta guri interesatzen zaigu jendeak erabaki okerrak ezartzeko ulertzea. Hori oso interesantea da. Oso interesantea jakitea nola zan, nondi datorren, ze polemikak izan dira eta ze gatazka. Eta orain, hilabete hontan edo hurrengoan, zer antolatu duzu hori? Prestatzen ari da, egia esan beste urtetan ja egina dauzkagu, baina da foruen inguruan ikastaro bat. Gu tresna daukagu olako ikastaroak online egiteko, edozeinek etxetik egiteko, hasieran olako gauzak hasi ginen egiten irakaslentzako eta adituentzako, baina konturatu ginen olako debateak edozeinentzako direla, ez? Gaur egun hazienden polemika edo foru berriaren debatea edozeinek jarrai dezake eta ikusten du. Igual interesatzen zaio jakitea nundi datorren, ze oinarria dauzkan, ze kontrasanak, ze goraberak izan ditun historian zehar, ez? Eta hori azaltzeko, foruak, zer dira foruak? Jendea kristoren panada dauka. Ni oroitzen naiz, hor gai honetan hurbildu ginenean, ikastaro hau prestatzeko hitz egin genuela Jose Luis Oreillarekin, ez? Jose Luis Oreilla unzue da Deusto Unibertsitateko katedraduna, Erdi Aroko historiaren katedraduna, ez? Eta berak esan zigun esaldi bat, niretzat, izan zera, niko ez nuen ulertzen, foruak beti familian entzun da, eta hori foruak gora eta foruak bera, eta, baina zehazki zer dira, eta berak izan zidan, argitzeko balio ez zitzaidana, baina gero bai, foru terminoa oso polisemikoa da. Esan nahi du, esan nahi desberdina dauzkala. Eta logika da, hasieran esan nahi bat zeukala, eta gero historiaren poderioz junda aldatzen, neurri baten galtzen, eta jendea baita ere eman dio nolabaiteko proiekzio emotiboa, atxikitasuna, ez dakit nola esan, olako zeo zer, eta orduan ja simbolikoa ere bihurtu da, simboloa. Orduan, lege bat izatetik, eskubide izatea eta simbolo izatea, dena nazten da eta jendea, gora bera eta hori ez. Hoxe. Lehendabizik eta zer diren foruak, ez? Hoi da lehendabiziko ikasgaia. Ikastaro hortan. Bai, azken finean ikastaro hau da 4 astetan egiten dena, eta da oinarria, oinarria behintzat hortan kokatzeko, ulertzeko, ez? Eta lehendabizi hori da, foruak zer diren. Hoxe, polisemia hortan, esan dezagun, hasieran forua zirela, hemen, Euskal Herrian, Nafarroan zehazki, ze hori sortzen da Nafarroako erresuman, izandako legeak. Baina beste toki batzutan garai hartan, Erdi Aroan eta hori, legeak erregeak edo botereak ezartzen zitun. Hemen aldiz, nola Euskaldunok guk sortu genuen estadua beste herrietatik eta beste imperioetatik defendatzeko, guk sortu genuen hori. Eta zen jenden arteko nolabaiteko legedia edo akordioak edo ohiturak. Gauzak ondo zehazki esateko ohiturak ziren, usadioak, ez? Eta orduan jendea gatazka edo konfliktoa zeuzkanean,
jotzen zuen, zer esaten du tradizioa, nola konpontzen dira olako gauzak. Momento baten, olako ohiturak eta olako arauak garbi izateko idatzi ziren. Logika batengatik gainera, oso erresa zen. Ze lehendik zeuden, baina momentu baten etorri zen errege berri bat. Eta hemen, ohitura bat zen, gu gea estatua, herri bezala, eta zu erregea zea, baina zu erregea zea guk jarri zaitugulako. Orduan, onartzen zaitugu, baina zuk onartu behar gaituzu gure arauak, gure legedia, nolabaiteko paktoa zegoen. Hori zen nolabaiteko oinarria, ez? Etorri zen errege berri bat, Teobaldo hain zuzen, Antxo Azkarra hil zenean ez zeukan bere ondorengoa, ez zeukan propiorik, eta orduan etorri zen bere iloba bat, baina bere iloba zen Txanpainiako errege bat, printzipe bat, hori Teobaldo. Eta handik etorri zen, Frankoen tradiziotik, eta hemengoa ez zuen ulertzen. Eta ni erregea naiz, nik agintzen dut, eta txepa, lasai, ez? Eta hemen badaude olako ohiturak. Zu errege izateko onartu behar duzu hori. Eta zer da hori? Idatziko dizu. Konfliktoak izan ziren, garai hartakoak dira Obanoseko infantzoiak eta beste batzuk. Infantzoiak aurre jarri zitzaien, eta orduan hauek aurre egitean, nolabait konfliktoak, nolabaiteko matxina da edo hori, baina beraiek indarra egin zuten hori garbi uzteko. Eta orduan garbi uzteko hori idatzita jarri zen. Eta hori da el Fuero Nuevo de Navarra. Horrela sortu zen. Bai, lehendik bazegoen nolabaiteko dokumentoa esaten zen foru zarra. Baina askoz generikoago eta inprezisoa eta gainera ez zegoen lege moduan onartuta. Horregatik, lehendabiziko foru idatzita eta indarraekin eta horrekonezituta hori izan zen, Nafarroako foru berria, ez? Eta hori izan zen 1224, olako zen memoriaz ari naiz, baina ordun, ez? Lehendik noski bazeudela, baina zentzu hortan, ez? Ohiturak, eta hori baino lehenago baita ere, egia esan lehendabiziko erreferentzia dira hiriko foruak. Badago egoera berri bat eta hori, eta adibidez Lizarran, edo Jakan, edo olako toki baten, eta orduan gauzak argitzeko erregeak paktatzen du eta onartzen die olako Karta Puebla. Eta hor, esaten da, hauek eskubidea daukate horretarako. Horregatik jendentzako legeak ziren, baina erdiaroan, hori ulertu behar da, garai hartan, hori jendentzako hori zen legedi bere alde neurri baten, esaten da, guk eskubidea dauzkagu, garai hartan ez egon derechos humanos ONU edo olakorik. Orduan, olako referentzia idatzita izatea jendentzako oso importantea zen, oso baloratua, eta horregatik atxikimendua oso indartsua zen, gu forua dauzkagu. Horregatik, jendea beti ulertu du foruak, guk eskubidea daukagu. Identifikazio hori, ez? Foruak zer dira? Gure eskubideak. Batzutan esan da, zer dira foruak? Los cojones de Navarra. Esan da, olako esaldi itxusia, baina esan ez, gurea dena, gure indarra. Jendea hola bizi izan du, bere eskubideak zirelako. Horregatik polisemia hortan, ez? Ohitura dira, legeak dira, eskubide bezala onartuak, eta simbolikoki olako. Konturatzen zera, hoi dira foruak, baina karo, hori hasieran Nafarroa estadu propioa zenean, estadu independiente zenean, horrek balio bat zeukan. Eta gauzak konpontzen ziren konfliktokien, ez pentsa hau paradiso zenik, hemen gotazkak eta denetatik eta pikotara eramatea eta zigortzea eta jende hiltzea, toki guztietan bezala hemen ere. Baina konturatu behar dugu, kriston balorea zeukan, olako sistema bat, sistema juridiko administratibo izatea, guretzat, guk sortuta neurri handi batean, edo guk paktatuta, ez, autoridadeekin. Horain pentsatzen baduzu gaur egungo egoeran. Hoi da. Hor badago klabe bat, niretzat klabe oso importante dena, eta da, hori hemen sortzen zela eta erabakiak hemen hartzen zirela, nolabait buru jabetasuna hemen zegoela. Orduan, negoziatzen duzu poterearekin zuzenean. Gaur egun poterea beste tokitan daude, imperiotan, estadotan, eta guk ja ez daukagu estadurik. Orduan, poterearen
oinarria beste nonbaiten dago. Orduan paktuak dira askoz komplikatuago. Eta, bueno, ez dakit nola baita esate, de igual a igual. Momentu honetan da, bueno, hor daude epaileak, hor daude parlamentoak, hor daude instituzioak, baina, bueno, azken finean, azken hitza, beste nonbaiten dago. Orduan, hori izan da trajektoria historikoa, eskubide izatetik, foruak izatetik, galera, gero eta gutxiago izatera. Horregatik, gaur egun polisemia hortan gauza asko daude, foruak izan dira. Eta foruak, igual, nik esan dudan moduan, igual uler daiteke hori lege bezala. Baina ez da bakarrik legea, izan da sistema oso bat. Ze bizitzeko sistema oso bat. Hor barrun sartzen ziren, jendearen lanbideak, errekursoak, adibidez, herriko komunalak, propiedadeak, lurrak eta hori, nola gestionatzen ziren, ze figura juridiko zeukaten, eta dena da beste uniberso juridikoa. Antolatzeko eta ordena mantentzeko. Bai, eta bizitzeko eta lan egiteko, adibidez, komunalak ni horrentzen naiz, orain dela gutxi, olako jardunaldi baten, etorri zen Patxi Zabaleta, hortan abogadua dana, eta hortan aditu neurri baten, eta bera esaten duen. Guretzat zaila da ulertzea, ze gaur egun zuk esaten duzu. Eta herri baten zaude eta lur hori zeinena da, zein da titularra. Eta foruen munduan ez du hola funtzionatzen. Ez da zeinena da, ez da norena da, zein da titularra, zein da jabea. Ez. Euskaldunentzat hori zen norentzat da. Orduan, balio du berdin, herria, hori da, adibidez, lur bat, edo larre bat. Hori da, jendea ara eramateko bere abereak, bere ez dakiz zer. Orduan da, herriarentzat, baina ez da herriarena. Eta orduan, herriak, udaletxeak, adibidez, ezin du hori enajenatu, ezin du saldu. Bere propiedade ez delako, beste figura da, herriarentzat. Hau ja gehiagi da, sartzen ari da. Baina konturatzeko beste uniberso juridikoa dela, eta, bueno, merezi duela ulertzea. Horregatik gu figura desberdina dauzkagu, herentziarekin lotuta, etxearekin lotuta, herriko lurrekin lotuta, edo ohiturak, edo lanbideak, plano guztietan. Da, beste uniberso juridikoa. Gurea zelako. Horrela azalduta oso interesgarria dirudi, eta ematen ditu gogoak, esan duzun ikastaro hori. Berez, ulertzen dezunean erresa da. Azken finean, begira, nik klabe bat emango dizut. Iraganean, Europan izan da, oinarria da Erroma. Erroma ezartzen du bere imperioa, eta erromatarrek garatzen dute kodigo propio bat, gaur egungo kodigo zibilaren oinarria. Derecho romano, hor dago, zuzenbide erromatarra, derecho zibikoa, hiriaren eskubidea, zuzenbidea. Etortzen dira barbaroak, eta barbaroak ekartzen dute zuzenbide germaniarra. Beraiek dira barbaroak, dira godoak, eta ez dakiz zer, eta beraiek daukate hordaren egitura mentala. Orduan, hordaren liderra edo jefea denaren jabegoa dauka. Eta orduan beste egitura mentala, juridikoa eta hortik sartzen. Bata da, konkistaren jabetasuna, propiedadea eta hori, eta bestea da, legearen imperioa. Euskaldunak ez daukagu, ez. Denetatik ikasi dugu, eta atera dugu hemendik eta handik. Baina ez daukagu, ez eskubide, ez zuzenbide erromatarra eta ez germanikoa. Baizik eta lehen esan dizuana. Ohituren zuzenbidea. Da, hirugarren eredu bat. Oso propio, oso esanguratsua eta oso interesantea, baina, claro, gurea da gurea. Ez da Europan zehar dagoena bestea bezala. Orduan, gaur egun oinarria da erromatarren zuzenbidea, neurri baten, eta gaurkotua eta bar. Eta Euskalduna dauzkagu figura batzuk oraindik, propioak, gauzak nola egiten diren, zergak nola kobratzen diren, eta gaur artea llegatu da, adibidez, gaur egungo kupo, konbenio, konzierto guzti hori da iraganaren ondorio bat. Ja gutxi, plano hortan bakarrik, baina da.
Eta da berezi egiten gaituen zerbait. Bai, propioa, mantendu dena, eta bere balorea. Eta askotan jakin behar dugu ze balore dauka, eta ze interesante. Azken bina da, sistema bat jendearen, gizartearekin oso lotuta. Oso gertuko sistema. Ez da, zuk sistema badaukazu, eta finantzak eta ziendak eta zergak kobratzen dira estadutik, kasakristotik, eta ez dakiz eta bereek egiten dute bere kalkulak eta ez, hemen egiten da, eta hemen lotzen da baita ere, nun inbertitu, eta hori interesantea da. Eta orduan ikastaro hau mundu guztiari irekia dago? Bai, ni ekonomista izatekotan gustatuko litzaidake ulertzea. Eta nik historia irakaslea ikaslea noski, baina soziologian baita ere, antropologian zer esanik ez, guzti hau dira. Azken finean, interesa, kultura pixkat daukana, gure herria ezagutzeko, baina gure herria ez historian, ez iraganean, gaur egungo errealitatean. Eta gero ja sartzen bazea, beste atal batzutan adibidez, karlisten gerra karlistak, eta hemen egon diren hainbat fenomeno historikoak hori ulertzeko, hori gabe ez duzu ulertzen. Zergatik jendea juntzan herri osoa gerra karlista batera, eta ez dakit zer, bere momentuan, mende baten, hemen Euskaldunak, Nafarrak eta egon ginen gerra etengabeko mende oso bat, azken finean. Beharrezkoa, jakin behar duzu, herri hau berezia zela, bere kultura propia, bere kultura politikoa zeukala, azken finean hau, eta antolatuta zegoen bere erara. Eta sistema berriak etorri zirenean, sortu zuela konflikto gordina, eta hoxe, ulertzeko beharrezkoa da gure. Eta izen emateko eta guzti hori guztia egiten da online? Bai, datoak emateagatik nik esango dizuet, matrikulazioa orain, otsailean egin daiteke, otsailean amaitu arte, 29 arte, baina hasiko da ja 4 aste dira, 4 atal, eta orduan ja martxoaren 4tik 25era, hor martxan jartzen da, orduan orain otsaila da momentu egokia. Berez, esaten zut, 4 atal dira, lehendabizikoa da foruen kontzeptua, gutxi gora bera azaldu dudana, baina datoekin eta hori. Bigarrena da foru orokorra, Nafarroko foru orokorra, ze azken da formulazio osoa hor egin zena. Horrek izan zuen bere islada beste lurraldetan, ordurako aportuta, esaten dut, Gipuzkoa, Bizkaia, Zuberoan eta hori, eta horiek dira lurralde foruak, foru hori, lurralde foruak, Bizkaia eta bar. Oso interesante dira, baina dira ondoren sortu direnak eta nolaitek, hori jarraipenak. Eta laugarren atala guzti hau gaur egun, esan deguna, azken finean ze gaurkotasun dauka, eta oso interesantea da, ze oraindik olako debateak eta hori, pasaden hilean orain dela 10 egun edo hori, azken gobernua sartu, Pedro Sánchez, sartu gobernuan, eta lehendabiziko erabaki izan da, foru berria Nafarroan onartutako, aho batez onartutako foru berriaren formulazioa, rekurso bat jarri, hankaz gora. Osea, polemika dut jarraitzen. Bai, gaia dago oso bilpila. Bai. Eta ikastaro honetaz gain, baduzue beste zerbait pentsatuta otsaila edo martxorako? Gu beti dazkago gozapila. Egia esan prestatzen ari geha aurten, urtean zehar gauza desberdinak egiteko eta prestatzen ari geha. Baina momentu honetan dazkagu, aste honetan, gaur bertan, daukat, liburu baten aurkezpena, atera dugu bilduma berri bat, interesantea ni oso pozik nago horrekin. Olako gaiak hor daude, gure herrian, eta askotan ez ditugu ezagutzen, ez? Eta adibide bat jarriko dizut. Euskaldunen artean, izan diren, hain zuzen, honekin oso lotuta, foruekin egoerarekin oso lotuta, matxinadak. Zenbat altxamendu eta zenbat konflikto izan diren. Pila badera, 100 izan dira. Erdiaroan, gure legedia hori zen, foruak eta hori, baina nola bere balorea galtzen juntzan, jendearekiko nolabiteko kontraesanak eta gauza ez ziren konpontzen. Igual bazegoen sistema bat eta hori, talako baten interesengatik gatzaren zerga hilotzen zen. Gatza zegoen gure ekonomian
denetarako, konserbak egiteko, ez dakiz zer, eta orduan, baserritarrak eta batez ere arrantzaleak eta hori behar zuten pila bat. Claro, zerga hor jartzea zen, gasolinan bezala, hilotzea, kriston deskalabroa ez. Eta orduan, matxina da. Gatzaren matxina da, haragiaren matxina da, gariaren matxina da, zamakola da, ez dakiz zein, eta hori pila, baina ehundaka daude gauza oso bitxiak, ez? Sagardoaren matxina da dago Oiartzunen, oso kurioso. Baina baita ere politikoak, Iturbide, Nafarroan izan zen militar bat, eta momento baten baita ere olako goraberak eta hori, olako altxamendu bat sortu zuena eta hori ez. Pila bat. Horrekin egin dugu liburutxo bat, deitu diogu bildumari historia laburra, eta nahi dugu olako gai bereziak eta hori, liburu, esaten da, libros de bolsillo. Irakurtzeko erresak. Erresak da gai bat, sintetikoa azaltzeko, jendea hurbiltzeko, esforzo gehiegi, eta inolako teorizazio hori gabe, eta hori ez, pixkat relato moduan, ez? Eta, ateratzen ari gara, hori gero emakumeak historian, gehien bat egin dugu hor emakume batzuen biografia. Askotan, ez dakigu zein den, Catalina de Foix, baina erregina, toda erregina, edo, hola ez, edo Eneko Horitzaren ama. Ez dakigu, holako personaiak hartu eta laburki, holako liburuxka bat atera dugu. Eta gure asmoa da horrekin jarraitzea, orain aurkezten ari geha, baina gure asmoa da esatea adibidez, euskararen historia, laburki, Baskoniaren historia, Baskonia, bere garaian izan zen Dukado de Baskonia, baita ere ez da bat ere ezaguna, eta pixkatolako gai zehatzak, hori Baskoniako esaten dizut, ze ja imprentan sartzeko hor dago, eta ja maketazioa egiten, eta Eta aurkezpen hauek non egiten dituzte? Urtean zehar, hori oraindik ikusi behar da nola, eta hori baina. Gaur daukagu Oiartzunen, matxina dena, eta datorren astean Donostin egingo dugu. Baina Iruñean ere egingo dugu segurazki Kondestablen prest daukagu, baina oraindik fetxa ez dago. Eta hori joango zarete informatzen ez dakit webgunean? Bai. Guk egiten duguna, jendea hurbiltzen bazaigu, webgunean sartzen ikusiko du beti dagola zeo zer. Ikastaro bat, aurkezpen bat, jardunaldi bat, hori ez. Momentu honetan, ari geha baita ere, gauza desberdinak, herrietan, igual udaletxe batekin antolatzen dugu olako ikastaro jardunaldi ez dakiz zer, eta laguntzen badizute udaletxetik, gauza asko egin daiteke medioak dauzkate. Orduan errez, gu daukagun dinamikarekin, daukazu kulturetxe bat, eta gaur egun gauzak egin daitezke, gogoa daudenean, egin daitezke oso errez. Eta ez dakit zerbait gehiago, hauek dira puntu nagusiak orain? Nik esango nizuke, momentu honetan merezi duela hori foruen ikastaro hau online, egin daitekela etxetik, ordenadoretik, oso errez, da bakarrik gurekin izena eman, klabe bat emango gineoke, sartuko zan, eta beti daukan materiala, eta konsultak egiteko, prueba batzuk jartzen dira gehien bat jendearen jarraipena kontrolatzeko, baina egia esan oso erresa eta jendea, gure konturatu geha. Ikastaro bat egin dutenak normalan apuntatzen dira horrengora. Horrek esan nahi du, gustora gelditu direla eta inolako zailtasunik ez dutela izan. Guretzat da indikadore oso esanguratxoa. Hori eta liburuak. Eta liburuak ikusiko dugu. Nahi baduzue, Navarralden eskatu eta gure dendan hor dago pixka denetatik. Eskerrik asko, Angel, hona etortzeagatik eta beti gai interesgarriak ekartzeagatik. Goazen aste hontako agenda errepasatzera. Bihar arte, Gaztaroa 2020 mendi eta abentura astea ospatzen ari da Sanduzelaiko Zibiboxean ekintza desberdinekin. Hori bai, denak arratsaldeko 7:00 dira. Bestalde, Garaikide 2020 jardunaldia Zibibox desberdinetan ari da ospatzen otsailaren 20 arte. Gaur, familian egiteko lantegia eskainiko da Ingurumen Hezkuntzarako Museoan arratsaldeko 7:00. Bihar, ostirala,
Orek ATX taldearen kontzertua egongo da Noaingo kulturetxean gaueko 9etan eta 10 euroko sarrerarekin. Eta bihar gauean ere, 9:30 Txintxarri tabernan Joseba Irazoki eta lagunak ariko dira kontzertua eskaintzen 10 euroko sarreraren truke. Gainera, Bardoak Nafarroako taldekako bertsolari txapelketak aurrera jarraitzen du, eta aste honetan saio desberdinak egongo dira. Bihar saio bat egongo da arratsaldeko 6etan Zaldiko Maldikon eta beste bat Barainaingo gaztetxean 7:30. Igandean, beste saio bat egongo da Barainainen ere arratsaldeko 6etan Akelamendi elkartean. Larun batean, Lagundu Arraina naiz filma ikusteko aukera egongo da Berriozarko kulturetxean arratsaldeko 5:30 eta €1 sarrera ordainduta. Larun batean ere, Atarrabiako kulturetxean ura antzerkia eskainiko da arratsaldeko 5etan eta €3 sarreraren truke. Igandean, Hiruherri Trailen 2. edizioa ospatuko da Uharten goizeko 10etan hasita. Apuntatzeko 12 € ordaindu behar dira eta distantzia desberdinak egiteko aukera egongo da. 12:30 gainera Zinemaz Blai antzerkia eskainiko da Sarrigurengo Kirol hirian. Egun berean, familientzako Babian zaude antzerkia egongo da 5etan Burlatako kulturetxean 5 euroko sarrerarekin lehenago erosiz gero edo 6 eurokoa lehiatilan bertan erosita. Eta Oiasko Iesa pelikula eskainiko da Txantreako biltokian arratsaldeko 5:30. Horretaz gain, igande arratsaldean 7etan Simplicissimus kabareta egongo da euskaraz Gaiarre antzokian, gaztelaniazko azpitituluekin. Sarrerek 8 euroko prezioa dute. Bukatzeko, igandean eta arratsaldeko 7etan ere, Orek ATXen kontzertua egongo da Aranguren Ibarreko kulturetxean, eta sarrerek 6 euroko prezioa dute. Orain, eta gaurko saioarekin bukatzeko, Niña Koyote eta Txiko Tornadoren bideoklip batekin utziko zaituztego. Eskerrik asko, ongi izan eta bihar arte.